kezkamuzela. Anthony Brownek idatzia eta lehenengo zikloko ikasleek irudistatua. Ibai, kezkatuta bizi zen. Kontu askok kezkatzen zuten Ibai. Kapelue eta zapatek. Odeiek kezkatzen zuten Ibai. Eta euriak. Eta txori erraldoiek. Aitak lagundu egin nahi zion. Ez kezkatu Ibai, ez da ezer gertatuko. Hori dena zeure armazioak dira. Amak erre lagundu nahi zion, ez kezkatu lastana. Gu hemen gaudela ezerk ez dizu ezer egingo. Baina Ibai kezkatan bizi zen besteren ezean lo egitea zen gehin kezkatzen zuena. Amonarenean geratu zen, batean ezin izan zuen lo hartu. Ergelarena egiteko beldurra baina jaike eta amonaren gana jo zuen. Badakizu Ibaitxo, esan zion amonak. Zura adineko nintzen darik, ni kezkatuta bizi nintzen. Zur behar duzun hori ze, daukat hemen. Bede gelan zartu eta zer edo zer ekarri zuen eskuan begida panpinatzo hauek kezkamuzelak dira. Esan zion konta iezu kezkan bana eta zar itxasu burukoen azpian hauek hartuko dituzte. Kezkak zulosa udelatik. Kezkamuzelei kontatu zizkien Ibaik bere kezkak eta lozerraldo geratu zen. Biharamonean etxeratu egin zen Ibai, gau hartan ere kezkan kontari egun zen eskamuzelei eta lozorroan egin zuen lo. Urrengo gauan lasai egin zuen lo eta baita urrengoan ere. Baina handik pizka batera Ibai kezkatzen hasi zen ostera. Ezin zituen burutik kendu kezkamuzelak, haiek hartu behar izatea bere kezkak, ez zitzaien ondo iruditzen. Goizean ideia bat sortu zitzaion, sukaldeko mahaian lanean eman zuen egun osoa. Lan zaila zenez akats mordoa egin zuen eta 11 aldiz hasi behar izan zuen, baina azkenean gauza berezia sortu zuen Ibaik. Panpinak kezkamuzelak bere kezkamuzelen zat. Gau hartan denek egin zuten gozo lo Ibaik eta kezkamuzelek. Geroztik Ibai ezen ezertaz kezkatu.